askotan esango nitun bai, gure hitzak ez daitezela galdu, ez daitezela antzi. Gure hitzak ez daitezela galdu, ez daitezela antzi, herri bat eraikitzeko gure hitza behar dugulako. Oso garrantzitsua izango delako zuek guztiok gaur ona etorri zareten neska eta mutil guztiok. Gure hitza jaso dezazuen eta gure hitzaren bitartez etorkizunean herri hau eraikitzen jarraitu dezazuen. Gutxitan hunkitzen naiz, badakizue gertu hartutik ezagutzen duzuenek, baina ez da gaur erreza izango. Eskerrak, mila esker guztioi gaur goizean Durangora etortzeagatik. Badakizue ni Donostiarra naiz, baina lan kontuak direla eta asko, urte asko daramatzat hemen bizitzen, eta asko eskertzen diot Durangori hain abegikorra izan delako nirekin eta gurekin. Hemen hasi ditut semeak, oraindik ere azten jarraitzen ari gara, baten bati eskaiola atzo jarri genion eta. Eta ez da, nola nahiko kontua hori. Ima Garrastatxu alkateari mila esker, badakizu, Ima, asko eskertzen dizu dala gaur hemen izana, eta badakizu gainera, ze poza dan Euskal Herria Bildurentzat, Euskal Herria Bilduko alkatea izatea Durangoko alkatea, guretzako sekulako poza izan zen, gau hartan zu alkatea izango zinela jakitea. Zu bezala, aizpea ota egi, edo Euskal Herria Bildu haunditzen eta azten ari garen hainbat eta hainbat alkate, pozgarria da oso guretzat. Niretzat gaurkoa oso egun pozgarria da badakizue. Eta erronka pozgarri bati aurre egin behar diogulako, oso pozik eta oso indartsu sentitzen naiz bene-benetan, prest gaudelako erronka horri aurre egiteko. Eta badakit zuentzat guztionzat ere gaurkoa oso egun pozgarria zela, prestatu didazuelako nik ezagutzen ez nuen hau guztia. Baina une bat hartu nahi dut azken 72 ordutan hemendik oso gertu Zaldibarren desagertuta dauden bi langileak gogoratzeko. Beren familiarteko eta lagunak bizitzen ari diren larria, bizitzen ari diren angustia gogoratzeko. Esateko hau txapuza bat dela, hau eskandalu bat dela. Beraiekin egiten dugula bat beraien angustia horretan, beraien larri horretan, eta besarkada bat bidali nahi diegula Euskal Herria Bildutik bihotz-bihotzez pasatzen ari diren une larri hauetan guztietan. Eta beraiei... eta urtea hasidanetik eta hilabete eta 9 egun baino ez ditu urte honek Euskal Herrian hil diren 10 langileen familiarteko lankide, lagun guztiei ere gure besarkadarik beroena igorri nahi diegu. Lanera joan eta hiltzea ez da onartu genezakeen binomio bat, eta guk horren aurka lan egingo dugu, zalantzarik ez izan. Sarri, oso sarri entzun didazue esaten herritar bakoitzak egunero egiten dugun lan oro dela oso garrantzitsua Euskal Herria libre bat eraikitzeko. Hori nere ustez beharrezkoa da, esan dut hauteskunde kanpainetan, herrietan egona izenetan, ezinbestekoa da, gutako bakoitzak egiten duen lan oro da garrantzitsua. Euskal Herrian bizi diren emakume eta gizon bakoitzak egiten duen lana. Diaspora zabal horretan dauden milaka Euskal Herritarrek egunero egiten duten lana. Euskal Herritik kanpora ikastera edo lanera joan diren horiek guztiak egiten duten lana. Euskal Herritik kanpora eraman dituzten, indarrez eraman dituzten, kartzeletan dituzten horien guztien lana da garrantzitsua egunero Euskal Herria eraikitzeko. Eta nik ez dut beste erabatera ulertzen. Guztiekin egin behar dugu Euskal Herria. Nik talde lana baino ez dut ulertzen proiektu hau aurrera eramateko. Horregatik eskertzen dut zuek guztiok gaur hemen egotea. Horregatik den garrantzitsua zuek guztiok gaur hemen egotea, zuek ordezkatzen duzuenagatik, zuek ordezkatzen dituzuen herritar guztiengatik eta Euskal Herria Bildu zabaltzeko guztiok egunero egiten duzuen lanagatik. Nik konpromiso bat hartzen dut herri honekin. Herri bat irabazi nahi dugu. Herri libre bat irabazi nahi dugu. Eta hori elkarrekin egin behar dugu. Elkarrekin egin nahi dugu, guztiontzat herria, inor bazterrean utziko ez duen herri bat. Eta nik horretarako nire hitza eskaintzen diot jendeari. Herri honen lidergoa hartuko dugu, politika publikoak bultzatzeko, herritarren bizitza hobetzeko, herritarrak zoriontsuagoak izateko. Hobetzeko tarte handia daukagulako,
konformatu arazi nahi digutelako, baina guk badakigulako hobetzeko tarte handia daukagula. Beti atzera okerren daudenei begira jartzen gaituztelako, baina guk badakigulako hobeto egin daitekela, hobeto daudenak badaudela eta herri honetako emakume eta gizonek hori merezi dutela. Hitz ematen dizuet horretan borrokatuko naizela. Nik lurra zaintzeko konpromisoa hartzen dut. Atzera egin ezin den une batean gaudelako, berandu gabiltzalako, egoerau irauli behar dugulako premiaz. Ez delako nahikoa arbola bat landatzea, edo plan bat batere edukirik gabe egitea, errauskailuak jartzen ari garen bitartean, edo amiantoa hemen eta han barraiatzen ari garen bitartean gupidarik gabe. Lurra zaindu behar dugu gure etorkizuna delako. Ni konpromiso bat hartzen dut emakumeekin, andreekin. Gobernu feminista bat aldarrikatu nuen Arnaldorekin atera nintzen lehenengo aldian. Eta gobernu feminista bat aldarrikatu nuen Eusko Legebiltzarrean nire hitzartze egin nuen lehenengo aldian. Ez dut beste erabatera ulertzen bizitza. Ni konpromiso hartzen dut beraz, herri honetako etorkizuna zareten gizon eta emakume guztiekin. Guztiekin, gazteenekin, herri honetako etorkizuna zareten guztiekin hartzen dut konpromisoa. Enplegu duin bat izan dezazuen, lanera joatea heriotza izan ez dadin. Etxe bat alokatu ahal izan dezazuen, zuen bizitza proiektuak egin ditzazuen nahi duzuen bezala eta nahi duzuen erara. Zuekin guztiokin hartzen dut konpromiso bat. Eta herri honetan bizi diren gazte guztiekin hartzen dut konpromiso bat. Posible delako, posible delako. Eskola indartsu bat behar dugu. Ezin dugu bertako profesionalen bizkar utzi eskola honi gertatzen zaion guztia. Osasungintza indartsu bat behar dugu. Eta nik badakit osasungintzan ari diren mediku eta enfermeren bizkar dagoela gure osasunaren indar guztia. Eta urratsak behar dituztela eta indarra behar dutela hau guztia hobetzeko. Industria sendo bat behar dugu, bertako langileekin, bertako enpresariekin laguntzen egin behar duguna. Motorra dira, bertako langileak eta bertako enpresari txiki eta ertainak herri hau iraultzeko, eta guk beraien erronka globaletan laguntzaile izan nahi dugu. Gobernu sendoa, politika publiko eraginkorrak egingo dituena jendea zaintzeko. Euskal Herrian bizi diren emakume eta gizon guztiak zainduko dituena, bat bakarra ere alboan utzi gabe. Ustelkeriari lekurik utziko ez diona. Izebergaren muturrean ustelkeria kasu gehiegi ikusten ari gara egunero. Zer egongo otedan izebergorren azpian danik galdetzen dudana. Herri prestatu bat behar dugu, unibertsitate publiko indartsu batekin, ongi ordaindutako ikerlari eta zientzialariekin. Guztien eskubideak errespetatuz, urratsak emango dituen herria behar dugu. Presoak etxean izango dituen herria behar dugu. Biktima guztien erreparazioa eskainiko duen herria behar dugu. Herri euskalduna, euskaraz hitz egiteko eskubidea daukagulako herri honetan. Herri kultu bat, kultura jende guztiaren esku utziko duen herri bat. Telebista indartsu batekin, zer garen, nola garen, zein garen, bagarela munduan erakutsiko duen komunikazio indartsu bat. Nik hitza ematen diot herri honi, bere erabakitzeko eskubidea izan dezan aukera horretan azala utziko dudala, oraintxe arte utzi dudan bezala. Ezinbestekoa zaigulako orain arte kontatu dudan guztia egiteko, guk erabaki ahal izatea. Inorren menpe egon gabe guk gure erramintak izatea hau burutu ahal izateko. Eta erabakitzeko eskubidea nahi dugu, nahi dugulako. Nahi dugulako herri libre bat izan. Herri honek merezi du bere gizon eta emakumeen mailan egotea. Haiek ematen digute maila, jende langilea, jende zintzoa. Egoera zailenetan ere herri hau aurrera eramaten jakinduen jendea. Jende horren mailan egon behar du Euskal Herria Bilduk eta guk ez diegu utzik egingo. Nik hitza ematen dut. Ta guk ematen dugun hitza egia da beti. Guk esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu beti. Decía que este país se merece que estemos a la altura de su gente, gente trabajadora, gente honrada, gente preparada, gente que siempre ha sabido dar lo mejor de sí misma en momentos muy duros de la historia de este país.
Me comprometo a poner este país en marcha. Me comprometo a liderar este país. Nosotras y nosotros nos reunimos muy a menudo con agentes diferentes de este país, que nada tienen que ver con Euskal Herria y Bildu, y que nos hablan de parálisis permanentemente. Me comprometo a poner en marcha este país, a quitarle el freno de mano a este país y a trabajar por este país. Me comprometo a impulsar políticas públicas para dar pasos hacia adelante, porque hay muchísimo margen de mejora y porque nosotras y nosotros no nos conformamos. Tenemos potencial de sobra para hacerlo. Es una cuestión de ambición, de visión de país, y lo vamos a hacer entre todos y entre todas. Me comprometo con la tierra, con todos y todos los que pensáis que es necesario tomar medidas para acabar con esta destrucción. Con todas y todos los que sabéis que plantar un árbol no es suficiente mientras echamos amianto en los vertederos. Me comprometo con las mujeres para cambiar radicalmente todas las desigualdades, porque esas desigualdades nos violentan a todas todos los días. El primer día que hablé, cuando vine a Euskal Herria Bildu, y también el primer día que hablé en el Parlamento Vasco, lo dije: tenemos un gobierno feminista, porque no puedo entender la vida de otra manera. Por todo esto, me comprometo con la gente joven, con la gente joven que ha venido hoy aquí, una sorpresa para mí, para que puedan hacer un proyecto digno de vida, para que puedan tener un sueldo digno, para que tengan un trabajo digno, para que sea un trabajo que cuando vayan a trabajar puedan volver a casa a disfrutar, para que no sea un binomio trabajo-muerte. Me comprometo a trabajar sin descanso para que todas y todos vosotros podáis tener una vida maravillosa, podáis ser felices todos y todas. Me decía ayer Arnaldo, que hablando con gente joven, le comentaban que ellos no habían conocido las situaciones que nosotros hemos conocido, que ellos siempre han conocido la precariedad, y es verdad, pero nosotras y nosotros nos comprometemos a daros a vosotros otra vida mejor, y os prometemos que desde luego daremos la vida por ello. Me comprometo por eso con toda la clase trabajadora, con los empresarios que son el motor de las pequeñas y medianas empresas. Me comprometo con ellos para acompañarles en los grandes retos globales que tienen. Solo hace falta mirar al duranguesado, el tipo de empresas que hay y el tipo de transformación que va a ser necesario en los próximos años. Y es algo muy importante. Nos comprometemos a acompañarles en ese reto. Me comprometo, claro, es con los pensionistas y las pensionistas, que pronto seremos pensionistas y pensionistas. Me comprometo con los médicos y médicas, con las enfermeras, enfermeros, que todos los días trabajan para sanarnos. Me comprometo con nuestros maestros y con nuestras maestras, con los irakasles, porque son los que llevan adelante nuestra escuela pública. Es un reto importante para este país tener una escuela pública fuerte, tener una universidad pública fuerte que no abandonemos. Es un reto importante para nosotras y para nosotros que los investigadores de este país cobren sueldos dignos para que puedan seguir investigando al nivel que lo hacen. Me comprometo y os doy mi palabra, y lo sabéis, que seguiré trabajando porque este pueblo pueda decidir su futuro. Porque este pueblo pueda decidir su futuro. Os doy la palabra de que me seguiré dejando la piel como lo hemos hecho hasta ahora para tener todas las herramientas suficientes para poder implementar todo esto que he contado, que ahora mismo no lo podemos hacer, para dejarnos de tutelas de estados que no quieren más que ponernos el freno cuando no quieren que retrocedamos como país. Queremos decidir nuestro futuro, queremos poder decidir nuestro futuro, y lo vamos a hacer. Me comprometo, me sigo comprometiendo a dejarme la piel para que Euskal Herria sea un país libre, y lo vamos a conseguir entre todos y entre todas. Egia esan behar duzuek, prest eta ilusioz naukazue, benetan, bene-benetan badakizue, prest eta ilusioz naukazue erronka honi, eta beste askori aurre egiteko, borrokatzeko kalean eta erakundeetan. Eta borrokaren balioa azpimarratu nahi nuke, beste behin ere azpimarratu nahi dut. Hain zuzen ere, sarritan saiatzen direlako borrokaren gainean nolabaiteko laino beltz bat ezartzen, huelgaren kasuan ikusi dugu, edo beste edozein borroken kasuan ikusten dugu.
ez da munduan lorpen sozial bakar bat izan borrokarik gabe. Oso naifa da esatea Rosa Park asientoan eserita geratu zela. Arek ere molestatu zituen eta asko molestatu zituen garai hartako sistema guztiak. Eta guk ere batzutan molestatu beharko ditugu. Borroka era ezberdinak erabiliz, kalean eta erakundeetan, baino lorpen sozialetarako prest gaitu herri honek zalantzarik gabe. Mila esker Euskal Herria Bildun aurkitu dudan jendeari, eta gaur, are gehiago, esan behar dizuet mila esker. Jende prestatua, jende ona, jende leiala, ongi zaindu nauten emakume eta gizonak, hainbeste erakutsi didatenak. Hemen zaudeten guztioi, talde parlamentari guztiari, aitortu nahi dizuet nire miresmen oso osoa. Badakizue ez direla itzutsak. Mila esker eman didazuen jakintzagatik, eman didazuen maitasunagatik. Badakizue, ongi dakizue, ez dela beti erreza izan. Mila esker Arnaldo Tegiri. Eta bereziki eman nahi dizkizut eskarrak Arnaldo, badakizu. Askotan esan nahi izan dizut, baina bereziki. Urratsa emateko eskua eman zen idalako, hango taberna batean. Niretzat Arnaldo Tegi Euskal Herriko lider politiko esanguratsuena da. Aparteko orea da niretzat, eta uste dut guretzat guztionzat aparteko orea dela berarekin lanean aritzea. Bere lana herri honen askatasunaren alde, bere lana herri honen eskubideen alde, bere lana herri honen bakearen alde, ez dugu inoiz ordainduko. Beraz, bere lana aitortzeaz aparte, berriro esango dut, ore handia dela niretzat zure alboan lan egitea, eta ore handia dela guretzat zure ondoan lan egitea. Txalo bat. Mila esker nola ez Euskal Herria Bilduko mai politikoari eta alderdi politikoetako ordezkariei. Asko eskertzen dizuet, nigan izan dezuen konfiantza, bene-benetan asko eskertzen dizuet, zuen hitzak, zuen laguntza, zuen bultzadak, zuen irribarreak, diskusio guztiak oso-oso aberasgarriak izan diren niretzat. Eta orain niri erakutsitako konfiantza, bene-benetan oso garrantzitsua da erronka honi aurre egiteko, ba ez dalako nola nahiko erronka. Eta mila esker eman nahi dizkiet, egunotan mila WhatsApp bidali dizkidan jendeari edo kalean aurkitu eta besarkada eman didanari. Horiek guztiak egiten dute Euskal Herria Bildu, horiek guztiak gabe ezin dugu Euskal Herria Bildu eraiki. Eta niretzako sekulako bultzada izan da. Erronka izugarria da guztiontzat, gu guztiontzat, erre justu eta duin bat egitea. Eta alboan izan nahi zaituztet. Eta eskerrak ematen hasita, ez nuen espero, baina gaur nire familia harteko hainbat kide dauden ez hemen eskarrak eman nahi dizkizuet zuei. Eskarrak eman nahi dizkizuet erabakia hartzeko eman zenidaten laguntzagatik, eman zenidaten bultzadagatik. Eskarrak eman nahi dizkizuet batzutan jartzen dizkizuet dalako ardura batzuk, bagian merezi ez dituzuenak, nire seme izateagatik edo nire iloba izateagatik, baina asko laguntzen didazu eta zuek gabe hau elitzateke posible izango. Bueno, Angela Davisi entzuna diot, hau historiako oso une emozionantea dela. Oso emozionantea dela, eta badakizu ezergatik, bagero eta jende gehiago dagoelako mundua aldatu nahi duena. Eta guk ere mundua aldatu nahi dugu. Hemen ere bai aldatu egin nahi dugu, herri txiki bat gara, baina gauza handiak egiteko gai izan gara urtetan. Eta segurunago gauza handiak egiten jarraituko dugula. Herri txiki bat, Josu Urmendi askotan aipatu izan dut, ba begira, bere hitz batzukin eta ere hausnarketa batekin amaitu nahi nuke gaurkoa. Ikasi egin behar da txikia izaten. Ikasi egin behar da txikia izaten. Kulturaren kontra eta gure gizarte modernoko balio eskalaren kontra. Mundua ez handitu, baina edertu, small is beautiful, nahi balin badugu behintzat. Mundua libereago eta ederrago bilakatu dadin, euskaldun gisa kolaboratu nahi balin badugu behintzat. Hemen aukazue, nire ilusioa, nire kemena, nire beldurrak, nire onena emateko prest, baina alboan behar zaituzte. Zuekin batera, herri libre bat irabazteko. Herri libre bat irabaztera goaz. Gurea badakizue. Gurea askatasuna da. Gora Euskal Herria askatasuna.